Gaurkoan lehen aipatu den bezala, Elena Etxalar dugu hemen, coach eta formatzailea. Ongi etorri, Elena. Ongi etorri. Eskerrik asko. Ondo? Ondo. Bai. Bueno, ikastaro bat izango da CB Boxen, ez? Iruñean, eta zu hor egongo zara. Bai. Zertaz dijoaz? Bueno, pues bada guraso eskolan, emagot ikastaro bat, izenburua da seme-alabak eta gurasoen arteko harremanak edo harreman onak guztion ametsa, eta izango dira orain udazkeneko programazioaren barruan. Gurasoentzako orduan? Bai, gurasoei begirakoa dira, badago guraso eskola bat hor, eta horren barruan izanen da. Eta zeintzuk dira helburuak? Helburuak, izenburuak dioen bezala, guraso eta seme-alaben arteko harreman onak lortzea, ez? Hori da seme-alabak ditugun guztion edo guraso guztion nahia, guretzat oso importantea da harreman onak izatea. Hori delako azken finean, guretzat gure seme-alabak oso gauza importanteak dira eta beraiekin ondo konpontzea eta harremanak izatea ez da bakarrik gu ondo bizitzeko eta beraiek ondo bizitzeko, baizik eta importantea da horrek laguntzen dielako ere helduagoak izaten, autonomoak izaten eta hobeto bizitzen beraiek, ez. Gu beti bilatzen dugu beraien zoriontasuna eta zoriontasun hori askotan hortik datorrez. Harreman onak gurasoekin mantentzetik. Eta nola lortzen da hori? Nola lortzen den? Bueno, pues harreman onak mantendu ahal izateko lehenengo gauza behar da komunikazio ona. Esaten dugu, ondo harremantzeko edo harreman onak izateko behar dugu bion arteko komunikazio ona. Batzutan komunikazio on hori lortzeko behar dena da pertsona bera eta bestea, zure aurrean dagoena, sentitzea onartua eta maitatua. Eta orduan, biok onartuta eta maitatua sentitzen garenean oso erreza da komunikatzea, eta ondo komunikatzen garenean, orduan, erreza da ere giro ona izatea eta mantentzen ditugun harreman horiek onak, egokiak izatea, ez? Komunikazioa oso garrantzitsua, baina ere beste tresnak aldaude? Bai, komunikazioa garrantzitsua da. Ikastaron ere ikusten dira komunikazioa oso importantea dela eta ze tresnak egoten aldiren aizuzen ere komunikazio hori lortzeko. Zeka, komunikazioa esaten dugu eta komunikatzea zer da, erreza edo zaila. Badirudi zaila dela zeneko gaizki komunikatzen gara. Baina beste aldetik kontutan izaten baldin badugu zenbat gauza sartzen diren komunikatzeko momentuan, esaten dugu, gaitzerdi. Ze komunikatzen garenean, esplikatuko dizut nahi bauzu pizkat, komunikatzen garenean, adibidez, imagina ezazu komunikazioa dela lapiko bat, ez? Eta ze osagai dauden hor lapiko horretan. Alde batetik daude gure filtroak, gure usteak, gure sinesmenak, nun jaio garen, zenolako girotan mugitzen garen, horre guztia sortzen du filtro bat. Orduan, errealitatea ez dugu ikusten den bezala. Ikusten dugu filtro horietatik pasatu ondoren. Orduan, bakoitzak egiten du errealitatearen interpretazio bat. Eta horrek askotan zailtzen du komunikazioa. Orduan, alde batetik esaten osagai bat izan daiteke norberaren filtroa. Beste osagai bat izaten da hitzen bidezko komunikazioa eta gorputzen bidezko komunikazioa. Hori ere oso importantea da. Ze badirudi hitzek dutela garrantzirik handiena, baina hitzek komunikazioan bakarrik kontatzen dute 7%. Beste 93% da gorputzen bidezko komunikazioa. Orduan, segun nola mugitzen zaren, segun zenolako doinua erabiltzen duzun, ze keinuak, ze postura daukazun, ari zara transmititzen gehiago hitzekin baino. Hori da beste osagai bat kontutan hartu beharrekoa. Beste bat, zenolako sistema errepresentazionala daukagun. Pertsona batzuek behar dituzte irudiak esaten zaionea ulertu ahal izateko. Ni bisuala baldin banaiz, behar ditut irudiak. Eta kontatu behar didazu dena deskribatuz nolabait nik ulertu ahal izateko. Beste pertsona batzu dira auditiboak. Eta horiek behar dituzte hitzak, soinuak, behar dituzte azalpen luzeak ulertu ahal izateko.
Eta badaude hirugarren talde bat, eta horiek dira kinestesikoak, eta horiek behar dituzte sentsazioak. Orduan, bakoitzak, esaten zuen bezala, badauka errealitatea jasotzeko modu bat, eta espresatzeko ere, oso bizuala baldin bazara, hitz egingo duzu etengabe egingo dituzu deskribapenak, oso auditiboa baldin bazara, luzatuko zara asko azalpenekin, eta oso kinestesiko baldin bazara, batez hitz egiten zu barrutik, tripetatik nola baita. Orduan, batzutan, komunikazio horretan ere, kortozirkuituak ematen dira, gauza ezberdinei buruz, edo modu ezberdin batez hitz egiten ari garelako. Orduan, badireia, beste, osagai ezberdinak, gero, segun pertsona horrekin hitz egiten duzu lehenengo aldia baldin bada, baduzu pertsona horrekiko aurre iritzi bat edo, orduan, segun zenolako aurre iritzi duzun pertsona horrekiko, ja, abiatzen duzu komunikazioa modu batez edo bestez. Orduan, badaude osagai asko hor komunikazioan tartean daudenak, eta hori guztia kontutan izan da, esaten bueno, batzutan gaizki komunikatzen gara ez dugu elkar ulertzen, baina egia da, tartean badaudela oztopo asko, ez? Bueno, komunikazioa bada gauza komplejua, baina asko hobetzen aldena. Gauza horiek kontutan hartzen baldin badituzu eta ulertzen baldin badituzu, hobetzen alduzu asko komunikazioa. Eta lortzea erreza da, ze horrela azalduta gauza asko dira, ez? Bai, bueno, hori baino gehiago nik uste dut horiek direla gauza teknikoak, baina nik uste importanteena dela aurrean duzun pertsona hori errespetatzea bere osagai guztiekin, ez? Ze batzutan ez dugu, komunikazioa ez dugu ongi garatzen, ez dugulakoz edo ez garelakoz adi besteak esaten duenari. Gehiago ari gara gure burua prestatzen erantzuteko, eta orduan ez da benetako komunikazioa ematen. Kontrolatzen baldin baituzu osagai horiek guztiak, lehenengo gauza, baduzuia beste jarrera bat. Ari zara pentsatzen, edo baduzula nahi bat, ez? Bestea ulertzea. Ari zara pentsatzen besteak ulertu behar zaituela, eta guk, eta nik ere saiatu nahi dudala, edo nire jarrera da, bestearekiko ulertu nahi dudala beste pertsona, ez? Ordan, jarrera oso importantea da. Nik ulertu nahi zaitut, eta nahi dut nik ere, zuk ni ere ulertzea. Ordan, hortikan abiatzen bagara, asko hobetzen da komunikazioa, ez? Adi baldin bazaude, beste pertsonak esaten ari den horri, eta zure gogoat, zure nahia da ondo ulertzea, osagai guzti horiek kontutan hartuta, errezagoa da zera. Eta batzutan hori da igual asignatura pendiente jende askorentzat, ez? Hitz egin bai, baina entzun gutxi, bai. Zaitzen bazara beste pertsona horren azalean jartzen, asko errazagoa da komunikazioa, bai. Denok ditugu gure beharrak, eta besteen beharrak gureak bezain errespetagarriak dira. Orduan, adi baldin bazaude beharra horiei, komunikatzen zara asko errazago. Eta agia da hori komunikazioa erlazionatzen garen guztiekin garrantzitsua dela, baina guraso eta seme-alaben artean ailegatzen dira adin batera batzutan asko zailagoa dela, ez? Bueno, asko zailagoa da, nik ez dut uste garai batean okerragoa denik, ume txikiek ere bere beharrak dituzte. Eta behar horiei atenditzen baldin bazaie, nolabait asetzen baldin baituzu behar horiek, lortzen dituzu seme-alabak zoriontsuagoak, beti bere neurrian, beraiek ikusten baldin badira, bere guraso, bere ama, bere aita, ari dela bere behar hori hazen nahian, berak ere ikusten du importantea dela bizitza honetan, ez? Orduan, bere autoestima ere ona da. Eta orduan, autoestima ona denean, errezagoa da, harreman hori ona izatea ere. Txikitatik ikusten baldin badu, batzutan, izan behar ditugu tresnak ere, gure seme-alabak autonomoagoak izateko eta arduratsuagoak izateko.
Eta horretarako eman bertzaile aukera. Eta batzutan ez diegu aukerarik ematen. Ematen dizkigu agindu asko, hartzen ditugu bere problemak gureak balira, eta guk gaina egiten dugu, problema hauer nola konpontzen duanik, edo nola konpontzen diodan berari, ematen diot nolabait konponduta. Horrekin zer lortzen dugu, ez ditugu seme-alabak autonomoak lortzen. Are gehiago, beraiek antzematen duten mezua da, ni ez naiz gai, edo ez naiz gaia nire azaroa, nire arazoa konpontzeko, eta nire gurasoek konpondu behar didate. Orduan, horrek ere bere autoestimuan kalte egiten du. Orduan, lortzen baldin badugu txikitatik izatea autonomoak, izatea arduratsuak, eta harreman on bat beraiekin, gero iristen denean nerabetasuna ez dago problemarik. Ja, ohituta gaude harreman horietan. Egia da, gatazka beti egongo dela. Elkarrekin bizi garenean, ohikoa da gatazka. Baina ez diogu gatazkari beldur izan behar. Gatazkak balio digu harremanak sendotzeko, gu hazitzeko, garatzeko eta gure harremanak sendotzeko. Orduan, beldur sartzen baldin baditugu gatazkak, gure seme-alabek ikusten dute, sentitzen dute inseguritatea. Eta horrek ez die laguntzen. Ez autonomoak izaten, ez arduratsuak izaten, ez zoriontsu izaten. Eta autonomoak, arduratsuak direnean badira zoriontsuagoak. Orduan, errezago egiten diote aurre gatazkari. Eta gatazka beti egongo dela, errezago konpontzen da, harreman hori ona denean, ez? Orduan, hitzaldien beste helburuak izango litzateke horiek, ez? Seme-alaba autonomoak, arduratsuagoak eta bar lortzea. Hori da. Horretarako, tresna batzu ematea, hori aldera, ez? Hori lortzea aldera, bai. Eta zuk nola hasi zinen gauza hauek lantzen? Begira, nik magisteritza egin nuen bere garaian, eta bukatutakoan egon nintzen ez nekiela zer egin psikologia edo euskararekin jarraitu. Azkenean erabaki nuen euskararekin jarraitzea, eta egon nintzen urtebete kanpoan ikasten eta horrela, eta jatorri nintzen, hasi nintzen beste lanetan eta horrela, baina egia da mundu hori beti mundu horrek erakarri nahuela asko, ez? Eta behin irakurri nuen artikulu bat coachinari buruz, eta iruditu zitzaidan superinteresgarria, baina bakarrik egiten zen Madrilen, behiratu nuen, eta egin bertzen 25 eguneko ikastaro bat, eta nire seme-alabak oraindik txikiak iruditzen zaizkidan niri, eta utzi nuen, baina gaztenak bete zituenean 10 urte, nik nuen zehar horrekin, berriro, ezin nintzen informazioa bilatzen eta horrela, eta aurkitu nuen asko gustatu zitzaidan ikastaro bat Madrilen, eta uda batean joan nintzen, berai baimena eskatuta eta baietz lasaia maioan, eta joan nintzen. Eta horre egin nuen pizka bat coachinaren inguruan ikastaro zaten zut, eta orduan hori ezagutu nituen, zeudela beste disiplina batzu oso interesgarriak iruditu zitzaizkinak, eta horietako bada PNL ikastaro hauek oinarrituta daude PNL-en, programazio neurolinguistika ditzen dena, eta hortikan aurrera, orain dela 8 urte edo egin nuen, eta hortikan aurrera urtero egiten dut ikastaroren bat, honekin lotuta, eta niri garapen pertsonala oso importante iruditzen zait. Eta, gero hasi nintzen ikastaroak ematen, eta, honetan nabil bai. Eta ikastoletan eta barretan, ez, egon zara? Bai, ematen ditut ikastaroak, ematen dut, gurasoei begirako ikastaroak, maizuekin ere aritu naiz, eta gero, orokorrean ere, garapen pertsonala landu nahi duen edo norentzat, igual udalek antolatuta edo elkartek antolatuta, holako egiten ditugu. Normalean badira 3-4 saiotako ikastaroak, eta, ez dizut komunikazioaren inguruan, emozioi buruzkoak ere eman izan ditut, denetari pizkat gutxi gora bera beti mundu honetan sartuta, ez, garapen pertsonala, bai. Bai, ze coaching arlo oso ezberdinetan aplikatu daiteke, ez? Bai, coaching hasi zen kirol arloan, gero zabaldu zen enpresa mundura, eta gero hirugarrenez edo, ez dakit batera edo, baina orain arlo pertsonalean erabiltzen da asko, ez? Zu jartzen diozu zure buruari helburu bat, eta coachinga da entrenamendua, esan nahi du entrenamendua, ez orduan bada zure helburu hori lortzeko entrenamendu bat.
eta coachinnak erabiltzen ditu bestelako disiplinak, PNL adibidez, hori lortzeko, ze batzutan markatzen dituzun helburu horiek lortzeko, behar dituzu barne aldaketak, zure pentsamenduan, zure jokabideak aldatuta, batzutan gauza horiek kostienteki aldatu nahi dituzu, baina ezin, orduan hartu behar da, egin behar da modu, oza, inkostientean edo landu behar dira, eta, bueno, badira tresna batzuk interesgarria direnak, helburuak lortzeko, bai. Eta gero, ikastaroetan adibidez, aldatzen alda nori zuzenduta dauden, ez dakit, hori eragiten dizu adibidez, maisu batentzat edo guraso batentzat irakasten duzuna, berdina da? Bueno, berdina neurri handi batean bai. Ze maisu bati edo ikasle bati erakusten diozun lehenengo gauza da, da filosofia bat, ez? Pertsona guztiek bere beharrak dituztela, pertsona guztiek badituztela, eta behar horiek dira, batez ere nagusienak eta sakonenak, maitatuak eta onartuak izatea, eta zuk onartzen baldin baduzu bestea den bezala, asko zer errazago egiten dela harremana. Erakutsi behar zaie ere, bai gurasoei eta bai maisuei, bakoitzak baitugula gure filtroak, batzutan zatute, seme-alabak familia berean eta ez ezberdinak. Bakoitzak bizitzen dugu, ezberdina da, lehenengoa zarenean edo bigarrenean zarenean. Lehenengoak, nik esaten dut, aurkitzen duela oso giro lasaia, aurkitzen du berari begira dauden bi begi edo lau begi, aurkitzen du bera dela daukala bete hilaintasuna, eta bigarrenak aurkitzen du batzutan giro ez hain lasaia, batzutan norbaitek sartzen diola behatza begian, lehenengoarentzat mundua toki zabal eta atsegina da eta segurua, eta igual bigarrenarentzat ja mundua ez da insegurua. Zebauka bere aurreko bat hor igual erasotzen edo behintzat noizbait, ez da egitez, ezberdin tratatzen behintzat, ez? Orduan, honek dituen usteak eta honek dituenak, hasten da bere mapa esaten dena modu batez eratzen edo beste modu batez, honentzat mundua seguru baldin bada, egingo ditu zenbat gauza, honentzat mundua ez baina insegurua, garatuko ditu bestelako herramientak mundu honetan bizi ahal izateko. Orduan ja, abiapuntu ezberdinak dira. Jaiotzen garenetik, tokatzen zaigu, egun non jaiotzen garen, ze familietan, ze eskolatan ikasten dugun, ze lagunak ditugun, bagoa sare hori nolabait osatzen, lehen aipatu ditugun filtro horiek, gero egiten dugu bizitzaren interpretazio ezberdina, bakoitzak badugulakoz mapa ezberdin bat. Gurasoek hori jakin behar dute, ezin dituzte seme-alabak berdin tratatu, eta maisuek ere hori jakin behar dute, ikasle guztiak ezberdinak direla. Eta gero, bakoitzak, batzutan egiten ditugula ulertzen ez diren jokabideak, edo izaten ditugula ulertzen ez diren jokabideak, hain zuzen ere, maitatuak eta onartuak izateko. Eta batzutan ez da, zertako hartzen du ume batek pataleta bat, bere gurasoek kaso egiteko, behar badu, eta ordan behar hori azetu behar dugu. Eta batzutan, iruditzen zaigu, ari garela erdarazten zen malkriatzen edo gaizki ezitzen, ez? Eta hori ez da egia. Hori manifestazio hori baldin badu, bada behar baduelako, eta hori atenditu behar zaio. Bai egia da, gauza batzu eskolan eta etxean ezberdinak direla, baina pertsonek behar berdinak ditugula bai. Bai, aldatzen da pizka bat, baina oinarrian dauden filosofia nahiko antzekoa da. Bai, denok egiten ditugula gauzak ahalik eta hoberen, segun ze filtroak ditugun, ze kontestutan mugitzen garen, eta biei ere erakutsi behar zaie, eta nik uste dut hori oso importantea dela, batzutan ez dakigula bereizten jokaera eta izaera. Gauza bada egiten duguna eta beste gauza bada nola zer garen, ez. Eta pertsona guztiak perfektua gara, bizitzeagatik bakarrik, baina batzutan jokaera okerrak ditugu. Hitz egin behar dugu beti jokaerari buruz eta ez izaerari buruz. Ez dakit nolakoa zaren, esaldi horrek mina handia egiten aldu.
Zerbait gaizki egiten duzunean, esaten maizute, gaizki egin duzu hau, ez du pisu berdina, ze traketxasaren, ez? Orduan, pues, iztegi ere asko zaindu behar dela. Bai, bat aldatu daiteke eta bestea horrelakoa baldin bazara, ez da? Hori ja, bai, betirako, etiketa behin jardizkero, gero hori oso zaila da aldatzea, ez? Ba, oso interesgarria. Bai, oso interesgarria da, bueno, nire bintzat ala iruditzen zait. Bai, eta oso sakona ere. Bai, bada, nik uste dut, PNL esan nahi du programazio neurolinguistikoa, eta denok daukago programazio bat zera gure burmuinean, eta programa horiek aldatzen aldira. Gurasook errepikatzen ditugu askotan gurekin erabili dituzten programak, eta bat ere gustatzen ditzaizkigunak, gorrotatzen genituenak, hori komentatzen dugu askotan gurasoen artean, ez duzu. Jo, batean entzuten dut nire burua esaten, nire amak nire izaten zidana, eta bat ere gustatzen ditzaidana, eta zergatik errepikatu behar dut nik hori, programazio bat duzulako, programa hori aldatzen alda. Eta orain ikusten bali meguzu zure alaba, zure semeari hori zaiola konbeni, txip hori aldatu behar duzu, eta badaude horretarako bideak eta tresnak. Eta itzaldietan hori ikusiko da? Bai, hori da. Bada, Zibiboxen egin behar duguna da, alde batetik zandu zelai, hor emango da itzaldi bat, urriaren ja aprobetxatzen dugu esateko data, urriaren 24an, arratsaldeko beste arditan, izango da 2 ordutako itzaldi bat, eta gero, zerean, Jus Larrotzan, egingo da ikastaro bat, 4 saiotakoa, eta izango da ere ustegunetan, uste dute, azaroaren 2tik 23ra, 5 ardietatik 7 ardiak arte. Apuntatzeko aukerarik aldago oraindik? Bai, oraindik. Iruñeko udalaren zera, web horrian apuntatzen alda, edo nik uste dut Zibibox horietan bertan ere apuntatzeko aukera egongo dela, bai. Ba, oso ondo, Elena. Eskerrik asko etortzeagatik. Zuei, deitzeagatik. Eta sortan dia. Eskerrik asko, berdin. Horrengora arte. Vale.